Hase, ikusten duzuenela jartzen du goiko partean live en YouTube, ezta? Vale, hori ya, porque se está transmitiendo orduan. Nik kenduko dut nirea eta Lizuri zure txanda, vale? Eskerrik asko guztiei. Aktibatu hori. Zuri, Raúl, eskerrik asko. Zuei. Bueno, hasiko gara. Ikusiko dugu zelan urtetzen dan, bale? Saiatuko gara alik eta berme gehiago eukiten. Bueno, hasiko gara, Gatikako udaleko apirileko ohiko osoko bilkuragaz, gai zerrendako lehenengoko puntua, arteko akta onartzea, hala badagokio, bada zeu zer esateko honen inguruan. Bueno, beraz, bigarren puntura pasako gara. Bigarren puntua, alkatetza dekretuen kontu emotea, honen inguruan bebai oin dela astebiko batzordean komentatu gendu esan gauzak, eta kontu emotea baino ez da, beraz, hirugarren puntura pasako gara, inork ez badauka zer esateko. Hirugarren puntua, finantza iragonkortasun txostenen berri ematea. Hau bebai, batzordean tratau genduen, informazioa eman zan, ez da bosketarik egin behar, ez da, idazkari? Bai, idazkari? Bai, hori da. Azken finean da, diru zaintza gerakinen bitartez egin diren aldaketan finantza iragankortasun txostena, kontu ematea plenora informazio batzordean egin genuen moduen, azken finean gero nik kontu emate hau Bizkaiko Foru Aldundira bidaltzen. Oso ondo. Eskerrik asko. Beraz, hurrengoko puntura pasako gara, gai zerrendako laugarren puntua, aurrekontu aldaketak onartzea hala badagokio. Hauek ere bai, duela 2 asteko batzordean aztertu genituen, eta 2 diktamen egin genituen. Aurrekontu aldaketa 2 gauzatarako zan, 2 proposamen egiten genituen, eta beraz 2 diktamen egin genituen besterentzeko. Ez dakit norbaitek hitz egin, ez du nahi, jarraituko diktamenak irakurtzen. Lehenengokoarekin hasiko gara. Aurrekontu aldaketa 18.150 euro traktorearen besoa konpontzeko. Hau da, herriko jaien partidetatik, jake San Marko jaiak bertan bera geratu diren eta ez diren ospatuko, bertoko jaietako partidatik, 18.000 eurotako partidatik, 18.150 euro modifikatzea proposatzen da, gure herriko traktorearen beso berri bat erosteko, bedar mosketak egiteko beharrezkoa dalako. Esan dudan bezala, 18.150 eurotan, parkatu. Benetan, beraz, hau, diktaminatu egin zen eta erratzen ez banaz, diktamenaren bosketa olakoa izan zen. Aldeko 7 boto, 5 EAJ-koak eta 2 GTI-koak eta Bilduren 2 abstentzio. Eta beraz, diktamen berbera mahai gainean jartzen dut bilkura honetan bosketa egiteko. Bai, idazkari? Sartzen da, jatorrizko partida eta helburu destinoko partiden arteko aldaketa 25% baino gehiago danean, plenoaren kompetentziazko akordio bat dela. Eta azken finean hau zera hau onartzea, baina honek ez dauka, horrengoa badauka aurreko informazio ere. Bale, idazkari, bai, Alberto? Bai, claro, Ikerren interbentzio erdia galdu dugu, hasierako azalpen hori ez dugu entzun, ia errepikatzerik daukan, mesedez. Itxaron, Iker, itxaron, mesedez, eske denbora behar dut, bale? Aktibatu eta desaktibatzeko. Bale, Alberto.
Bai, Iker, errepikatu dezakezun mesedez? A ber, entzuten zait? Bai. Vale. A ber, aurrekontu onartu dena aurrekontu exekuzio araudian, sartzen da jatorrizko partida batetik helburu edo destinoko partida batera kreditu transferentzia bat egitean, lehenoaren eskumeneko izango dela jatorrizko partidan edo hasiera batean zegoen partida horren kopuruaren eta destinoko partidaren kopuruaren aldaketa jatorrizkoaren 25%. Hobeto ulertzeko, herriko jaiak partida dauka 58.000 euro. Gutxipena da 18.150 euro. 18.150 euro da 28.000 euro, baino kopuru hori da 28.000 euroren 25% baino gehiago. Orduan, kasu horietan, aurrekontu exekuzio araudiek esaten dago, lehenoaren eskumenekoa, konpetentziakoa dela transferentzia kreditu. Vale? Bai, Alberto, argi geratu da? Bale. Orduan, diktaminatzera pasako gara, lehenengo modifikazio aldaketa izango litzateke beraz, jaietako 40... Mikelek esku altzatu du, baina, a ber, Mikel. A ber, parkatu, non zagoz... Ez, erabaki behar du. Mikel, parkatu. Orain ez dugu diktaminatu behar, ez badaz erabaki, ez? Bai, orain nik mahai gainean jarriko dudana eta zu hori bozkatzera pasako dutzuet da batzordean hartutako diktamenaren proposamen berbera. Lehenengo diktamenarena, bale? Kreditu aldaketak besterendu egin genituen, bitan, bata traktorearentzako eta bestea gero komentatuko duguna. Beraz, orain traktorearen egingo dugu. Ez que hor lasuztxu bat izan duzu eta horra gaiti da. Parkatu, bai. Bale. Nere ustez. Bai, bale, argitzeko orduan. Lehenengo diktamena bozkatzera pasako gara, hori baino komentatzen ez gabiltza, eta lehenengokoa da, herriko jaietako partietatik, kantitate bat, 18.150 euro zehatz-mehatz pasatzea, gure herriko traktorearen beso berri bat erosteko. Bale? Beraz, hori izan diktamenean jaso genuena, eta hori zeberau jarriko dut orain bozkatzeko. Joango naz, taldeak izendatzen, bale? Egiteko ordenean. Beraz, lehenengo eta behin, bildu, Amaia, bozen Amaie. Bai. Listo? Bai. Abstentzioa. No. Non zauz? Hemen, bale. GTI? Baietza. Baietza. Bai, eskerrik asko. Eta EAJ? Baietza. Beraz, onartuta geratzen da. Bigarren diktamenara pasatuko gara orain. Eta hau esan, aurrekontu aldaketa bat, daukagun remanentetik 50.000 euro butroiko hodiak konpontzera pasetako. Hau da, pasadan urtean onartu genuen ur patzuergoko abastezimiento plana edo deritzon hori, herrian dekoguzan ur horniketarako hodi edo tubo batzuen aldaketa egiteko, eta urtean diru kantitate bat destinetan dako. Badaukaguz, pasadan urteko 50.000 euroak, eta aurtengo beste 50.000 euro hauek lortuko bagenitu, 100.000 eurotako partida izango genuke, butroiko zonaldeko hodien aldaketa hori egin alizateko urte honetan, bizitzen ari garen egoera honek usten badozku. Eta
diktaminatu egin genuen baita ere batzordean, eta bozketa hau izan zen. Aldeko botoak 7, 5 EAJ, 2 GTI eta Bilduren abstentzioarekin. Ezer galdetu aurretik begiratuko dut norbaitek hitz egin nahi balde. Ez du inork eskurik altza, beraz, diktamen berbera, bai? Alberto? Ez, Aitor, parkatu. Alberto kartza du, baina Aitor. A ber, segundu bat, Vale. Alberto, zurea da hitza. Ez dakit, boska emon aurretik azalpena emon behar dan, edo boskatu eta gero azalpena, hori da nire Nahi duzu galdera. moduan. Lehenago, ala geroago emon nahi duzu? Bueno, guk ditamenean bezala, abstenitu egingo gara, eta arrazoia, simplea, oso simplea. Lehen aipatu duzun moduan, plan edo tutuak berrizte plan honen plana edo aurrikuspena ja igaztute eginda zegoen, eta gordeta diru partida bat, bai, eta orain kredito adizional edo olakoak onartzen ibili beharrean, ikusten genuen, orain dela 2 pleno onartu genituen aurrekontuetan, ja hau onartuta egon zitekela, besterik ez. Orduan, guk ez dugu zalantzan jartzen obra hori egin behar danik, baina ikusten dugu, prozeduretan igual ez dugula asmatu. Beraz, abstenituko gara honetan. Besterik ez, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko zuri. Bosketara pasako gara orduan, bai? Bilduren boska badakigu ja, abstentzioa dela, beraz, pasatuko gara GTI-ra. Azalpena. Entzuten datzu, Mikel. Bai, asuntoa da gu bere, honen kasu egin dugu berba pasan legedian bere, honetaz eta ni ados nago orain momentu honetan egitea zera, hau konponketa, buturiko arazoa larria da, baina beti bere barruan dago hori, guretzat beti izan dena iruzurrantzekoa konsortzioak eta bai erabaki hartu ebenak konsortzioa sartzeko jenteak egin zuen bere momentuan, dana argi eta garbi eta doainik eta orain ordaindu behar duguz, de aquellos estos lodos. Bai, beste hori. Mikel, orduan zuen bosketa zein da? Abstentzioa. Bale. Eskerrik asko, eta azkenik EAJ. Baietza. Beraz, onartuta geratzen da. Obra honen inguruan, jakin deizuen, lizitazioa, obra beraren kudeaketa gurea dela, baina proiektua Ur Patzuergoaren eskutik datorrela. Eta, pasadan urteko obra ez dugula egin beraiekaz proiektua lantzen ibili garelako, baina badaukagu ja proiektua definituta, proiektua oso handia da, eta asmoa zen zatika egitea, aprobetxatuko dugu ja proiektua definituta dagoela, pasadan urtean aurreikusten genuen zatia, gehiago urtengoa, biak batera egin alizateko, aldanean butroin da, beraz itxaron behar dugu gure bizoi maiteak bere kriantza epe hori bukatu degian, uztailan, eta gero ikusiko dugu, lizitazioak eta aurrera eraman albadira normaltasunez. Uste dut, Iñaki gure artean dagoela. Iñaki, egunon, ondo etorria gure bilkurara. Jarraituko dugu hurrengo puntuarekin. Gai zerrendako 5. puntua, Europako gutunari emakumeek eta gizonek tokian tokiko bizimoduan izan behar duten bizimodunerako atxikimendua emotea hala badagokio. Hau bai batzordean trata genuen, bertan irakurri genuen, honintze ez dakite irakurriko dugu barriro, ikusten edo entzuten ari denak
entzun nahi badu, badaukazu prest. Segundu bat, mesedez. Bai, eskura daukazu honintzen. Topako dut, ez dakot orain, baina topako dut, gure badozue irakurtzeko. Zer diozue besteok? Ez dala beharrezkoa? Bai, segundu bat, mesedez, idazkariak hitz egin nahi du. Bai, Iker? A ber, akordia ez da bakarrik aurrekontu aldaketa ornotzea, baizik eta jendaurrean ipini behar da, 15 eguneko epenez. Bai. Eta gauden egoeran, ikusi beharko dugu informazio publiko epe hori nola gauzatzen da. Bai. Ze plazoen asuntuen, gauden egoeran. Bai, administrazio prozedura guztiak jarraitu beharko dauz, baina egia da, orain egoera berezi batean dauzela administrazio prozedura guzti horiek. Eta dagoz, da. Hori da, bestela izango zen 15 egun, eta erreklamaziorik ez badago, bain betiko zen. Dale, eskerrik asko, Iker. Bai, honintze, eskerrik asko. Badakot gure badozue irakurtzeko azkeneko partea, esaten duena Gatikako udalak hartitzen dituen konpromisoak eta hurrengoak izango ziren. Gatikako udaleak honako konpromiso hauek hartuko ditu senidetzeko eta lankidetza europarra zein nazioartekoa bultzatzeko jarduerei dagokionez. Leku desberdinetako emakumeak eta gizonak berdintasunez inplikatuko ditu jarduera horietan. Senidetzeko harremanak eta garapenerako lankidetza europarrak zein nazioartekoak erabiliko ditu. Emakumeen eta gizonen arteko berdintasunari buruzko esperientziak eta ezagutzak trukatzeko. Genero dimentsioa hartuko du kontuan, deszentralizatutako lankidetza ekintzak abian jartzeko orduan. Horrek izango zirezen konpromisoak. Bale, honintze, eskerrik asko. Eta hau ere bai, batzordean tratagendun eta diktaminatu egin genuen proposamena. Gaia, emakumek eta gizonek tokian tokiko bizimoduan izan behar duten bizimodunerako Europako gutuna, proposamena udalak gutun hau onartzea, zeintzu konpromisu hartuta honintzek berak irakurri dauzenak, eta bederatzi bozka egon ziren, bederatziak aldekoak, hau da, 3 alderdiok baiezko bozka eman genion, eta diktamena mahai gainean jartzen dugu bozkatzeko pleno honetan baita ere. Inork ez du eskurik altza, beraz, taldez talde joango naz, lehenengo eta behin Bildu, Amaia bozera mailea, non zagoz, hemen. Bai, Bildu? Bai ez. GTI? Mikel? Bai. Bai, eskoa, bale. Eta azkenik, parkatu benetan, zelako jalea daukadan hemen. Jota? Bai eskoa. Bale, bai eskoa, beraz, hau batez, onartu egiten da. Hurrengo puntura pasako gara. Eta 6. eta azkenengoko puntua, eskaerak eta galderak. Norbaitek badauka, bai? Alberto? Bai, esan. Bai, aurreko puntuarekin lotuta. Hori, Europako zerau dokumentu honek badituela 30 artikulu okerrezpanago, eta ia aztertu dugun guk herri mailan daukagun lan horrekin bete-betean bat egiten duen, edo artikulaturen batek eragina daukan zerean igaz landutako plan horrekin, ia horren gaineko, ni suposatzen dut horren gaineko lanketa egin dela. Eta gero bestetik, honek ja behartzen gaituela krisi egoera honetatik irten eta segidan, ez dakit,
batzorde itxuratuko duen batzorde irekia, edo jendea gonbidatuko dan honetaran berraktibatzeko igaz egindako lana, ia zein diren asmoak, ia labur bildu alditu zuen, mesedez. Bai. Honintzezuk erantzungo dut zuiek gaiaren arduraduna zaren? Bai, segundu bat. Bai. Bai, haue batzordean komentatu genduen moduan, pasadan urtean ja egin zen diagnostiko bat, eta bertan partu hartu zuten gatikan nahi izan zuen guztiak, elkarteak, udalak, eta parte hartu nahi izan zuen herritar guztiak. Orduan diagnostiko horretatik plana eratu zen, eta planaren barruan badauz ekintzak egiteko, eta ja lanean hasi gara horretan. Eta konpromiso hau ere da lan horren partea. Orain dela, ez dakit, hilabete bat gitxi gora bera, ja emailez bidali zen gonbidapen bat talde ezberdinei, gai honek lantzen hasteko. Ez ditzuk bidali zauen, bai elkartei, bai politikariei, eta bar. Eta orduan, gu abian gara, ez gara lotu momentu batean ere, ez gutun hau eta konpromiso hau, beste pauso bat aurrera egitea dela uste dugu, baina jarraituten dugu, hau ez da lotu COVID-agaitik, ez bariko osake. Batzartu gara, eta batzar horrietatik urten zauen hori elkartei eta politikari, eta danari gonbidapena formakuntzan, eta bar. Eskerrik asko. Alberto? Ados? Bale. Norbaitek badeko beste galderaren bat edo dana dalakoa? Araceli, ondo etorri, abaitu publikoa daukagu. Bale, gaizkaera edo galdera gehiagorik ez badago, honegaz, plenoari amaiera emongo dotzagu. Eskerrik asko dan hori zuon pasentziagatik, egoera hobera badoan eta maiatzekoa beste modu batera ospatu ahal badogun. Alberto? Alberto eta Aitor nahastu egiten zaituztet. Horrela, bai. Bai, parkatu, hori, ikusita ja bukatutzat emango dugula osoko bilkura, nik ez dakit, faltan botatzen dute egoeraren berri, apurtxoa laburpentso bat edo egitea, ez dakit egiteko asmoa zenukaten, ruego si preguntas atalean edo zein zan zuen asmoa, koronavirus dela eta herriak bizi duen egoeraren berri edo jakin nahi dugu, ia kasu berri dagoen, ia udalean zelan ari zareten lan egiten, eta holakorik ia laguntza beharra handitu da, nestan handitu, horren berri jaso nahi dugu, mesedez. Duela aste bi batzordea izan genuen, apirileko ohiko batzordea, eta honetan gai zerrendaren puntu zabalena eta luzeena hauze bera bizen zen, COVID-19 inguruan, gure udalak, zer nolako neurriak hartuak zituen jada, zer nolako asmoak zituen etorkizunean bestelako neurri batzuk hartzeko, zein egoera bizitzen ari gintzezan bai herritarren partetik eta bai udal langileen partetik eta bar, eta azalpen guzti horiek zuoi danoi eman ziren. Publikoak egiteko, guk herritarrei bideratzen zaizkien ohar guztiak, sare sozial edo webgune bitartez edo WhatsApp bitartez, bide telematikoak erabiliz zabaltzen ari gara, eta printzipioz ez geneukan orain asmorik galderarik ez egoan, honen inguruan berriro ere jarduteko 3 ordutan zehar jardun bait genuen, baina nahi baduzue publikoa ikusten edo entzuten baldago, errepikatu ahal ditzakegu. Zeintzuk neurri hartu ditugun? Lehenengokoa izan zen herritargoari begira, emergentzia egoera, alarma egoera martxan jarri eta jarraian, nik uste dut hau
martxoaren 13an bertan, 12an izan zala, 12an, hau da, Eusko Jaurlaritzatik nagusien egoitzak, edo nagusien egoitza zabalik dauden egoitza horiek, ez? Eguneko zentru horiek zarratzea eskatu zenetik, gureagatikakoa zarratzea erabaki genuen, eta ja hurrengo egunetik aurrera, alderdi politiko ezberdinetako bozeramaiekin hitz egin eta gero, hartutako erabakia izan zen, kulturetxea, ludoteka, frontoia, polikiroldegia, futbol zelaia, eraikin publiko guztiak udaletxea izan ezik, zarratzea, eskolen zarratzea baita ere etorri zen, eta horrekin bat gero hartu ditugu neurri ezberdinak. Udalak ez du arreta zuzeneko zerbitzu emoten, baina udalean langileak badaude lanean, bai administrazioan eta baita ere etxez-etxeko zerbitzuan eta laguntza zerbitzuan eta baita ere brigadaren partetik, baina turnoka lan egiten ari dira, beraien artean antolatu dira, babes neurri guztiak ahalik eta berme gehiagorekin hartu ahal izateko, distantziak eta bare errespetatu ahal izateko, babes materiala baita ere beraien esku jarri izan da, eta behar den heinean eskatu egiten da eta bat. Gainera, eta igual berria da, etorkizunean izango dugun deseskalada horren aurrean berriro ere arreta zerbitzua presentziala eman beharko denez, manpara batzuk eta barre ere bai eskatu ditugu, arreta zerbitzuan eta gizarte teknikariak ere bai izan ditzan, jendeagaz dagoenean atendidu ahal izateko segurtasun berme guztiekin, buruz nabil oraintxe bertan, eta gero, gizarte zerbitzuen partetik, igual honintzek hobeto eta gehiago luzatu aldizkizue zer nolako neurriak hartu dira, baita ere komentatu desinfekzio lanak egiten ari direla, bai gure brigadak herriko zona publikoetan, hau da, plaza ingurua, denda ingurua, farmazia ingurua, kontenedoreak, markesinak, gune guzti horietan desinfekzio lanak egiten du gure brigadak, eta gero aparte, enpresa baten bitartez, astean birritan desinfektatu egiten dira. Bai ambulategia eta baita ere udala. Eta aste honetatik aurrera eskola berriro ere zabaldu eginda irakasleak bertara lanera joaten hasi direlako, orduan eskola ere bai desinfektatzen hasi gara. Nik uste dut langile eta garbiketak eta antolaketaren bitartez, zer nolako erabakiak hartu ditugun enpresa batzuekin, zerbitzuak ematen dizkiguten enpresa batzuekin, hau da, kirol eta kultur zerbitzuak eta bar, etenda gelditu zirenez, enpresa batzuk artean sartu egia izan dira, beste batzuk zerbitzu batzuk eman dituzte, beste batzuk ez, garbiketa zerbitzuagaz adibidez, etena eskatu genien, zerbitzu batzuetan dena ez bai dute egiten, bestelako zerbitzu batzuekin baita ere orain aztertzen ari gara, zer nolako erabakiak hartu, kasuan agertzen direzenak aztertzen ari gara, eta dagozkion erabakiak hartzen, eta hauek ero zuoi luzatu egiten jatzuez. Eta gero nahi badozue, gizarte zerbitzuen esparruan gehiago sartuz, honintzeri pasako diote berba, berak azaldu ditzan zer nolako neurriak hartu diren, da zer nolako erabakiak hartu diren. Bai, gizarte zerbitzuetan ere, batzordean komentatu genduen moduen, harremanetan egon gara lehenengo egunetik medikuagaz, eta hor daukagu WhatsApp talde bat, bai Ukatikako udaleko gizarte zerbitzuak eta medikua batera gauzena, eta herritarrak izan dituzten behar izanak osasun aldetik jakin arazi izan dozkuz, eta alde neinean laguntza eman diegu, ez? Egon dira horre COVID kasu posibleak izan direzen pertsona batzuei ostatua emotea eta laguntza eskatu izan dauena, esana derrigorrezkoa, baina medikuak horrela ikusten zauela errekomendagarria zala, eta pertsona horreri ostatua
Mandotxo Bizkaiko Foru Aldundiak residentzia batean lan egiten dauelako, eta honek pertsonale soziosanitarioak bazuten ostatura joateko aukera. Beste alde batetik bere bai ikusi duz, herritar batzuk deitu dozkuela egiteko erosketak edo farmaziako medikazioa eroateko, eta bar. Eta hori egin dugu etxerik etxeko neskek momentu honetan zerbitzua ez da hori ematen, eta eurek egin daurie lan hau. Etxerik etxeko zerbitzua, segurtasunagatik, egoera oso larrian eta bakarrik bizi diren bi kasuei bakarrik emoten zaie, eta horrela ikusi zauen bere egunean bere bai medikuak komenigarria zala, eta holan egin dugu. Beste alde batetik, bai Bizkaia Gara eta guztion artean Bizkaiko Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritzak martxan jarri zituzten programak ere bai aurrera eraman ditugu, eta izan ditugu ere bai kasuren batzuk gatikan. Eta orokorrean, azken finean, bai gizarte larrialdietatik gizarte zerbitzuetatik sartuten direzen kasuak, eta bai osasun arlotik medikuaren bitartez, horrek izan direz herritarrei laguntzeko egin ditugun gauzak, ez. Bukatzen dut azalperarekin da gero hitza ematen dizut, bale, Alberto? Bale. Bestalde, hori, honetzek esan duen moduan, bai gatikako medikuarekin, bai gizarte teknikariarekin unean koordinatuta gaude, behar izanen bat badago erantzuna eman izateko, eskolarekin ere bai koordinatuta gaude, behar izanak egon eskero erantzuna emon ahal izateko, eta gero baita ere pendiente daukagu, eta hori ere batzordean komentatu genuen, COVID-19 honen ondorio larrienetariko bat ekonomikoa izango dela, herritar askorentzako, eta horiei bere bai, diru laguntzak eta bar nola bideratu, horiek pendiente daukagu, urrengoko batzordean, danon artean, proposamen bat egitea, diru laguntzak eskaintzea, ikusiko dugu zer gertatzen den zerga eta tasekin, egia da baita ere gatikak eskumen gitzi dituela kontu horretan, baina, aztertuko dugu guzti hori eta saiatuko gara ahalik eta hoberen laguntzen ondorio ekonomiko larrienak jaso dituzten herritarrentzako. Eta ez dakit zein gehiago, ez dakit honentze komentatu baduen, baita ere pertsona batzuei telefonoz deika, ari gara, 60 urte baino gehiago dituzten eta bakarrik bizi diren pertsonei jarraipen telefonika egiten diegu baita ere, zerbait behar izan ezkero eta lagundu ahal izateko, baita ere komentatu genuen batzordean umei begira materiala bidaliko zaiela beraien etxetara, 2 eta 12 urte arteko umetxoei materiala bidaliko zaie, liburuzkak eta bar, behintzat beraien etxeetan aiziuneak edo ikasketa uneak baita ere eukizaten, ze ikuspuntu edukatibo batetik baita ere egin nahi dugu opari hori edo material banaketa hori, eta segurazki gauza gehiago lotu daztez, nik uste dute batzordean hainbat datu eman genituela, eta orain bai Alberto hitza ematen dizut. Bai, gure asmoa ezan osoko bilkura luzatzea modu artifizial batean. Uste genuen 15 aldi honetan zer berri egongo zala. Batzordean komentatutakoaz gain zer egongo zalakoan. Eta hori azaltzeko, eskaera egin dugu. Eta bestetik bide batez, aipatu duzu dirula krisi ekonomikoan arira zeo zer lantzen hasi beharko garela, guk hemen bota nahi dugu agian funts baten sorreraren beharra, nolabait horri aurre egiteko. Hor badaukagu, remanentea badaukagu, eta erraz, eta ikusten denez, prozedura erraza dela kreditu berriak sortzea eta olakoak egitea dirua egon ezkero, guk eskatzen diogu gobernu batzorri ez baztertzeko funts bat sortzarena, behintzat aurreikuspen bat egitea dirutan, hori datorrenean edo eskaera horiek etor daitezkelakoan modu automatiko eta erraz batean edo arin batean erantzuna izateko. Hori da udal gobernuari egiten diogun eskaera.
funtsaren sorrera, diru laguntzak edo eman behar izatekotan modu automatiko eta simple eta arin batean egin ahal izateko. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuri, Alberto, bai, holanda, komentatu genuen batzordean baita ere, nik uste dut Gatikako udala ekonomikoki nahiko ondo dagoela, esan nahi dut osasuntzu dagoela, ez daukagu sorkuntza handia, eta, barkatu, eta itzaren apurtza, eta kasu horretan remanentetik ere jo dezakegu, laguntza poltsa bat zabaldu ahal izateko. Gero, tramitazioa nolako izango da, gure idazkariaren esku baita ere egongo gara, berak esango digu, legez nola habilitatu ditzakegu, baina saiatuko gara izan dadila ahalik eta modu erraz eta arinenean. Bai, sentitzen dut, ez dut gehiago erantzungo, ze oso egoera gogorrean dago nik baita ere, benetan sentitzen dudala. Eskerrik asko danoi, badago bestelako galdera edo eskaerarik? Bueno, jagon danok eta... Bai, Mikel? Segundu bat. Eta deitu aldugu eta WhatsApp taldea hor dago, edo zin zalantza edo zer mogitzeko, hori uste dut horrela dela. Hori da, Mikel, eskerrik asko. Guk alarma egoera honetan WhatsApp taldetxo bat egin dugu udaleko langile batzuen artean, eta gero guk gure artean beste bat daukagu, eta hori, edozein momentutan, egiten dugu gainera, partekatu informazioa, eta gure artean egin eta Amaia, hitza pasako dutzu. Ez, ukutu indo bakarrik. Barkatu, bai. Lazen, bai. Bale, besterik ez badago, eskerrik asko danoi eta hurrengora arte, bai? Agur. Venga, ondo izan, Venga, lasai. Bardin. Agur, mutiltxu. Oin eskatotxu da. Ai, ama. Vale, kaixo, ja, polike. Kaixo, polike.